Demagun laborategi batean gaudela. Begiratu, hemen, zer daukat? Dantza, beitu, dantza. Horri joa guantxe gueltaka, dantzan. Nia, bale, dantza. Horrela, xe, nahiko, desente. Bestalde, hemen ipuñak. Ipuña, bat, bi, irulau, bosei, zazpi ipuin. Bale, eta nahaztu ingoitugu. Bakizue nazketan emaitza zein den? Amama. Bai, ondo entzun dezute, amama. Nahi duzute jakin zehazki zer den amama? Ba hortxe gelditu eta guantxe jakingo dugu. Kaixo lagunak, eta ongi etorri edu, zer moduz? Dena ondo? Primeran. Bai. Nazketa gustatzea altze gehizu, nazketak. Bueno. Dantzako nazketa bai, baina hemen gori. Ez, gaur eharra nazketa induna edu murua mendiaraz, eta gastronomia elkartu ditugu. Artista basea, Bueno, bintzat dantza munduan igual bai, baina hemen ez. Dantza munduan onenetan igual onena hemen, huelta hontan, ez da? Bueno, ez da egit onena, ero, bentsa dantzaria bai, bintzat, ez da egit onena. Bueno, zuen dantza konpainian, zatozte histori berri batekin, ez da? Amama deitzen da. Zer da zehazki amama? Amama, gure ikuskizunaren berriaren izenburua da, eta Euskal Herritako ipuinak dantzan jarriko ditugu, beraz, ipuinak kontatuko ditugu dantzaren bidez. Ze gauza eharra, ez da? Bai. Eta saiatuko geha hemen errezeta egiten? Modatuko zea zukaldian zerbait, ez da? Aleginduko nahi bintzat. Elkarrekin ingo deuna da, ikusiko zu, azaloria, esti saltzan, baita letxila batzu tomate saltzan, eta aldi berian abertan zapiskat ikasteten, ados? Bai, koreografia berri bat ingo deun. Adilagono, saio bikaina datorreta. Bueno, lagunak, eta edu, garatuko izuet pausuz pausu, zein godeun osagai hau danekin. A ber, ikusiko zuek, osagai asko daudela, baina errezta erresa da, Ingo deuna da azaloria, zuaizkak atea, egosi txiki bat eman, gero ingo deuna da zuringoakin naztu, eta gatza piper pixkat, eta ingo deuna da bolatxo batzuk prestatu, eta hemen dazkaun hautz hauekin, bueno, dakau sesamua, dakau bikarbonatua, artoirina eta gari irina. Naztuko ditugu, bolatxok bertatik pasa, prejitu eta prejitu ostian esti saltzan sartuko ditugu. Esti saltza prestatzeko, ikusiko zuen, erreixa izango. Hemen dagau sesamo olioa. Sesamo olioan ningo dugu, baratzuria eta tipulina ondo goxatu alde batetik. Eta beste aldetik, hemen, bai limoia, koko azukria, salda, soja eta estilla, ontzi baten untziko ditugu murrizten. Murriztuta daudenian, ingo dugu, gainuntzekoakin elkartu, eta ez badago nahiko lodi, hemen hartoirin pixkatekin loditu ingo dugu. Hor sartuko ditugu bolatxuak, eta hori izango da gaurko oinarria. Bolatxuak azalorianak bertan sartuta, esti saltzan. Eta gero, lagungarri ere bai onduan, ingo deuna da, baratzuria eta tipulina goxatu oliotan, pipermin pixkatekin, bertara irin pixka bota, pixka loditu, botako dugu ardo zurila, pipermina, botako dugu tomatia, eta gero tomate hortan txirlak sartu, irikiko ditugu, eta platera eratuko ditugu bolatxo batzuk azaloria esti saltzan, eta ondon txela batzuk laguntzeko. Ados? Primeran. Bueno, txerrik itxarraka jungo geha hemen, ningo etena da, azaloria garbitu eta egosten jarri. Eta azuk adibidez aldezuna da, hemen dikan, beharko ditut, honeako lau ale eta horrako beste lau. Orduan sortzi ale. Bai, zuritu eta txikitu. Bai, hoi zure kontu. Eta ni esan dakoa, lapikoa jarriko ez ura egosten martxan, eta bertan azaloria botakoet. Bueno, konta iguzu. Amama saioa, martxan alda hoia, ja holtza gaina atea alda. Ez, hondikan ez, hor gaude, bulu berrari gaude, prestatzen, ikuskizuna. Labetik ateatzeko gau. Bai, ez ba, dakau emanaldia berezia, estrenoa baintza dakau, abenduaren batean. Vittorio Eugenia Antzokian dakau, beraz, buru berrari gaude, hori aurrera eramateko. Ze ona. Bai, oindala, urte eta piku,
hasi ginen bueltak ematen buruari, aberrundikan nora ateratzia, eta, bueno, aterazan... Lehengo, gioi atera behar du, erentzat, gaia, ze gai nahi genuen. Eta orduan, bueno, aterazan hori ipuñak kontatzia, baina dantzaren bidez. Vale, zei ipuin topatuko ditugu hor? Ba, ipuñak Juan Cruz Igerabidek idatzi digu. Beraz, herrialdetako ipuin bat hartzen dugu, bai Gipuzkoa, Bizkaia, Arabakoa, Nafarrokoa, hortikan hartzen dugu, eta gero, bueno, kontatzen dugu ipuin hori, dantzaren bidez, hemen baratxuri badakat, eta da, lehenengo ipuña baratxuria deitzen da. Benetan? Bai, benetan. Nonditan dator hori, Gipuzkoarra da, Bizkaiarra, Gipuzkoarra da, sorgin kaiztoa, eta holako da gauza dezkagu. Eta, bueno, gizu, jende asko gaudela hor barruan sartuta. Azkenian ipuña kontatzen ditugu dantzaren bidez, dantzak aparte gauza gehiago ikusi behar ditugu, baina gainera lehenengo aldiz egiten duela ikuskizun familiarra da. Lau bost urteko gorantzako da. Txikitxoentzako prestatuta dago. Bai, prestatuta dago, ipuin guztia bere puntua dakate, bai, eta, bueno, jende pila dago hor atzian hau montatzeko, eta, bueno, aurten hazigia maskara sartzen ditugu emanaldietan, koreografiak denak berriak dira, musikak denak berriak, eta orduan jende asko dago horiteko. Kontatuko izu, ja. Bera, amamaren papela Loli Astorek egingo digu. Amama kontatuko digu bere kontuak, eta gu dantzatuko digu kontuak. Bera amama izango da. Bera amama izango da, estenatokien egongo dalako. Gure amama. Eta, zordun ze nola dijo, adibidez, zenbat irauten du? Esan digute, bueno, familiarra baldin bada, 50 minutukin nahiko, porque jende, umia mantentzeko horrezten atokian, Egeita egoteko, nibezelako jendea egeita egoteko, kostaitek, bai. Orduan, karo, dantzan gaudelako, behar deguna da, baitare musika, gure musika egokitu digu, egin digu Josean Goikotxeak. Bai, Josean Goikotxeak egin digu musika guztik, eta barkoitza bere puntua daka, bai, Arabako kontua, Arabako zerbait melodiak sartuko ditu, Gipuzkoakoak, Gipuzkoan erabiltzen dien melodiak erabiliko ditu, eta horrela gaude. Dantzaren bidez, kontatzen ditugu kontu horiek, baina, bueno, baita ere mantentzen dugu oinarria, ez? Gipuzkoan ze dantza mota ero, ze pauso erabiltzen diran, hori mantentzen dugu. Eta ikutu hori mantentzen dugu. Hori ematen dugu, bakoitza bere puntua emateko. Eta asko desberitzalda, adibidez, bai, Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Naparra, ez da gipagaldeko dantzalde. Dantza, bai, desberdina dira, badakizute, bueno, bentsat, nik ikusten ditu dana, igual denak ez ditu ez dautzen, baina bai, Gipuzkoa eta Bizkaia aldetik gan diferentzia, geha. Gipuzkoan beti, usten dut, bueno, klasikoko geha, lasaiago geha dantzatzen, Bizkaikoak, harinagoak, gero, bueno, dakal zapatare txikia, maulera juten gara, kontatzen duen zegoela zapatare txiki bat, eta, bueno, han erabiltzen ditan dantza guztik, beko dantza guztik da, dira, gerritikan berak egiten ditan guztik. Eta, bueno, holako gauza, desberdintasunak hor daude. Eta nola ustartzen dezue hau dana, adierazteko nahi dezuena, ez digarrez izan. Oso zaila, kostatzen ari zaigu pila. Bai, gero imagina sartuko ditugu baita ere, bideoak egingo ditute. Imagina, kareta, histori, maskara daude, Anita Marabillak indako maskara. Beraz, agertzen dira, xeria, txakurra, denak agertzen dira hor, estenatoki hortan. Gero, imagina daude. Gero, jantzi aldetikan baita ere, bueno, berrizte izan dira, behiak agertuko dira, behiak emango digu puntutxo bat bere jantziak Oskar Garmenari zigindako jantzierekin. Eta behiak nola iteu dantza? Oso zaila da, kristo movimentua zaila. Gustana moitu seguru. Keba, hasi ginen movimentu batekin, baina gero behiak ezagutu oso lasaiak dira movimentuak, behiaren movimentuak, eta bueno, hori, karo, lehenengo inbiar dezu, zure barruko movida bat gero hori ateratzeko, ez? Orduan bakoitzaren lana izeten da asko. Badaki dantzaria daudela, jota fuego hor bere munduan sartzen, azkenean inbiardezu, oain aseriarena, gero inbiardezu, behiarena, gero inbiardezu, txakurrarena, beraz, lotu hori guztia. Baina, bueno, guztien de poliki, badi joala arteatzen da. Seguro lortuko zuela. Lau, 6, eta 8. Zazpi, eta 8 garrana. Hori da, 8 jarri, eta, bueno, eta zure papera zein da, zuze izango zea bertan, holtza gainean. Ni ja, holtza gainean, ja, aspaldi nizela atze. Atzetik anibiliko zea egintzen. Atzetik anago, ja, aspaldiko partez, bai. Eta, bueno, nire papela izeten da, dena hori
dena Dena lotzea, lotzea. ez? Lotzea denen arteko lotzea. Bazkinean lan asko dago, eta jende asko gaude hor barruan, bai dantzariak aldetikan, da gero kanpoan ibiltzen, osea, barruan ibiltzen jende gehiago. Hori da nere papela, momentu honetan. Baita ere, koreografiako sortzeko garaian, hor egoten naizela, dantzariekin sortzen, eta gero, gero dena aurrera emateko, beste jende gararekin, Danak kudeatzen. Denak kudeatzen, danera eramaten, zuk berdin egiten dezuna, denak Txirriki txarraka. Hori Eta da. hau dana aukeran konpainiatik handator, ez da? Zu gaina aukera konpainiako sortzailea, zea, Bai. Zenbat urte zaudete ja hor lanean? 27 urte. Ni hasi 27 nintzen urte. dantzari bezala, 97an, eta, ja, belaunaldi asko pasatu dira, eta guantxe, beste belaunari berri badago, eta ja 27 urte daramagu estenatokietan. Zenbagarren ikuskizuna izango, zenbat, ja Kontua galduta dako, bai, ziginan bere garaian zutargi ikuskizunarekin, arrakasta pila bat eukizulako, ibili ginen, Euskal Herrian aparte, Espainia aldien ibili ginen toki askotan, kriston arrakasta eukizun, da gero poliki jun ginen, urtian behin ez dugu ateratzen ikuskizuna, porque oso zaila da. Diru asko behar dugu, eta movida. Orduan, 2 urtera behin ateratzen dugu, ikuskizun bat. Daramagu, pentsatzen dut, azkenengo 14garrena izango dela. Eta, bai egin ditugu gauza desberdina, porque, oindala 5-6 urte, aukeran 20 urte prestatu genuen gure urte betetzea ospatetzeko. Aurten gabiz kale ikuskizun batekin aiurri deitzen dela, eta arrakastatxua izeten ari dela bai Euskal Herrian, da onge suerte eduki du, eta sartu geha Katalinioko zirkuituan, Andorran ibili geha, Joan San Urtien egoinan Argentindan da Uruguayen ikuskizun horrekin. Argentina eta Uruguaia guteko, zene kontratatzen dizu, nola izaten da historia hori, nola dijo? Nola dijoa, ez da egit, oindala, bere garaian, 96an jun ginen, ikuskizun batekin espreskiz prestatuareak ajuteko gozatekiz blai deitzen zela. Gozatekiko musikokin da dantzari batzuk ginen areaka. Eta hain arrakaz daukizun esan genula, ez da posible, berriz bueltatzen gehan. Eta, han kontaktok egin genitun, eta 2011an deitu ziguten berriz ere aukeran juteko, ez aukeran bakarrekan juteko. Ja aukeran sortuta zegoelako, eta han jun ginen ikuskizunarekin Gernikarekin. Eta gero zan genuen, eze polite zengo zen ere alaba, gure alaba, posible ikuskizun berriz ere, ni bizi izan deten guztian, Argentinan Uruguain bizi izan deten guztia, porque oso, ez dakizue, ez pozute zentziten, ez pozute bizitzen, nola bizitan hango Euskal diaspora. Asko kemengo baino gehiago bizi dute kultura. Ni pentsatzen dugu baino gehiago, ni harrituta gelditu ginen jun ginen nian areaka. Baina uste nola esatean morrillo hori daka ez daudela hemen, azkenian balbere aitona monak eta bere guraso nola hemen guazian. Jende gaztea, ez dela etorri hondikan Euskal Herriera, ez dutela zauten Euskal Herria, eta ez dakizula nola biziz. Gure dantzak eta gure kultura. Euskera zeiten dute, dantzak mantentzen dituzte, jantziek erabiltzen dituzte, guk egiten ditugun, ia gauza guztiek egiten dituzte, beraz. Agego baserritarrez jarri eta playerakin. Mekatziz la mar, hori amorro bat ematen dit, olako gauzak ikusten badet. Eta hori gertatzen da. Eta esan genuen, 2011 jun ginen, da esan genuen, alabak, izango zan ja irurak elkarrekin etortzea honeaka, eta suerte eukido, da 2023an, jungera berriz ere, eta alaba junda dantzeitera, beraz, esan dugu, hori esperientzia, egia da, nego Amerikan baita ipar Amerikan bai, baina area junda Euskal Etxek eta frontoiak eta kultura, bai, kerrita. Eta ikusten dituzuen Euskal Etxeak eta neko etxeakoa beintza da, erraldoia, ikaragarria dek. Bueno, launak, hemen txeaigea itzein da itzein, eta aurreatu deu desente, aurreatu deu, betu, azal horia ja, egosten dakau, geho iragatzi, eta botako jau, zuringua, bolatxokin, eta prejitu ingoitugu. Eta hau, murrizten danian, bertan batzu jarriko deu, gero hemen murrizten daon likido hauetara sartuko deu, eta elkarrekin daonian, bertara sartuko ditugu bolatxoa ja prejituta. Baina hau aurratu deunez, aurrengo reportaia ikustea jungo geha, ados? Bale, oso ondo. Ikusiko zuen, zen lekue arraunlari deitzen da, eta gaurkoan, ustet horburua prestatu izkiguela, arraunlari berri, guazen bertara. Kaixo egunon, ongi etorri Hondarribira, Xabier Izagirre naiz, Hondarribiko arraunlari berri jatetxeko jabia, eta ongi etorri gure etxera.
Arraunlari berri jatetxea darama hemen ia 8 urte, baina bueno, ni sartu nintzen doain dela urte bat, hartu nun nire sozio batekin, ni hasi nintzen hemen oain dela 20 urte, eta bueno, hainbeste buelta eman da gero, bueltatu naiz etxera, eta bueno, nahi dugu etxeko produktuak eta bertako sukaldaritza, Hondarribiko sukaldaritza, balorian jarri. Nekazarien produktuak, arrantza, gure arrantzaleek ekartzen duten arraiak eta dena, asko lantzen dugu, aragia hemen da lagun baten aragia ere bai erabiltzen dugu, hori nahi dugu balorian jarri. Gaude hemen kokatuak Hondarribiko badian, Txingudi badian, eta kriston kokapen polita dakagu, eta gaur bezalako egun politekip oso bista ederra ditugu. Bezeroi dagokinez, denetari dakagu. Batez ere udan turista asko izaten ditugu, baina urtean zehar ere bai Hondarribiko eta bertako jende asko etortzen zaigu bazkaltzera edo afaltzera edo bere ospakizunak egitera. Bueno, hain prestatuko dizuet platera, alkatxofak saltzeatuak, bieira parrilla eta jerez ardoko saltzakin, eta gauden bidantzen zaituzten nerekin sukaldera probatzera. Gaur erabiliko ditugun alkatxofak, nola oain ez den garaia, bere garaian hartzen ditugu alkatxofa asko, tudelatik ekartzen dizkigute, eta konfitatzen ditugu eta mantentzeko bere olioan mantentzen ditugu urte osoan. Lehendabizi, egingo duguna, bieirak parrillan markatu. Azkenin errezeta hau atera genuen, ikusten genuen ia leku askotan alkatxofak berdin ateratzen zirela. Alkatxofak urdai azpikoakin edo alkatxofak saltza berdian, edo nahi genuen beste buelta eman, beste gauz desberdina egin, eta hasi ginen probak egiten, eta atera genuen platera hau, eta benetan asko ateratzen da, eta bezeroi asko gustatzen zaie. Gero, alkatxofak satitu, 4 satitan, eta alkatxofa salteatzen ditugu saltagi batean. Jerez ardo pixkat botako diogu, flanbeatuko ditugu alkatxofak, eta haragi saltza pixkat ipiniko diogu. Lantzen ditugun platera izaten dira arraia handiak, hemen parrillan egindak, txuletak, oain ditugula idi txuletak, Peio Etxeberriaren txuletak, eta gero Hondarribiko nekazarien eta produktuenak, ilarrak, babak, potxak, olako platera, garaiko produktua lantzen ditugu eta hori atetzen dira. Hemen garrantzitsuena da parrilla. Dakagu parrilla oso on bat, eta horretan egiten dugu ia dena. Bain, alkatxofak ja salteatuak eta saltzen einak, ipiniko ditugu plateran. Bueno, hau da gure proposamena hemendikan Hondarribiko Arraunlari berri jatetxetik, eta espero dut zu gustoko izatea, eta laizter arte hemen esperoko zaitugu. Mil esker. Ze ona, Xavier, zuekin dako konservaekin, gero hor zea biratxoa parrillan jarrita, gauza eharra, Pinta polita zekan. Pinta polita, garbi, eta txukun, mila esker, eta jarraitu horrela, Arraunlariz. Venga, besarkada bat, eta gurean jarraitu berdeguk. Inbiar duna, betu nola izagun hemen murrizten saltxa. Hemen tipulina kolore pixkat hartzen hasi da. Inbiar duna bertara lau baratzuri bota. Lau bota? Tamaina berdina, bero... Bai, txikitu bola. Xerretan nahazu hemen. Xerretan botako dugu geonea elkartzeko. Eta gero beste laurak ingoitugu txikitu, lauki txikitan. Tipulinak ingoxatzen jarriko. Horrela ondero moztuko berdi gehiago. Ezin hobe, horrela xe. Honea gota, ja tipulinak gainean, laudazkasunian, ningotena da. Iragatzi nazaloria eta beste tipulinare goxatzen funbiarria. Bagoa txerek itxaraka. Bueno, esan dezu abenduan hasiko zeatela, ezta? Bai, abenduan dakau estrenoa. Estrenua? Abenduaren batean, dakau Vitorio Eugenian antzokian. Vitorio Eugenian esan dezu hori da. Bai. Nola izango da? Zenba jende, ze ordutan, dana itxita alda hoia? Itxita dago, ja, bai. Zeiterretan usten dela ordutegia. Esan dezun bezala familiarra da, lau bost urtetik gangorako koentzako, beraz dena konbidatuta daude, juteko. Bikain, eta sarreraketan nun daude eskuragai? Sarrera daude hor, kutxan erosten dira, bakizute. Eta, bueno, estenatokin gainean,
esan dizuen bezala, dantzariak 8 dantzari geha, baina dantzari guztiek ez dugu parte hartzen toki guztietan. Ja. Orduan, 8 dantzari, segun ipuineren arabera. Ipuin batian igual 4 dantzari agertuko dira, bestian 5, bestian 2, segun ipuinaren arabera. Batzuk askar aldatzea, beste batzuk ezain askar. Aldaketa dira, hori asko entrenatzen da, bai. Eta horretara gau, bueno, gure amama esan dizun bezala, holik ingo diguna, eta bueno, berak kontatuko digula kontuan nundik handi joan, eta momentu hortan beste guztik aldatuko dira, gauzak esaten. Horrengo zea zure bai, ja... Horrengo naiz, Makinak ineon behar galtzea horretzen, ez despistatu, venga hurra askarrean, batzutan bai, eta beste batzutan ja ez. Ez hainbeste. Gero baita ere gure atzien zuzendari bezala, zuzendarditiko bezala Elena Bezanilla dago. Gero Carlos Solana goten da gure argi guztiak montatzen. Hor 8 holtzan, baina gero zenbat gero diseño berria dazkau, diseño argien diseño dakau. Esan dizun bezala horre Carlosek emango du. Gero jantziak esan dizun bezala, jantzi denak originala dira, berriak india, Oskar Albernadik indakoak. Musika, bueno, suposaten estrenoan denak etorriko gehala, gure Josean Goikoetxea etorriko dela baita ere ikusteko, aber nola gelditu dan Juan Cruz etorriko da, Juan Cruz ikusteko, aber bere gidoia eta bere ipuinak aber ondo dauden dantzatua, porque claro, hori da gure erronka baita ere polita izango da, aber idatzitako ipuinak aber ondo dauden bideratuak. Piskat moldatu aldia, o piskat nola, improvisazio piskat bada horrotzan. Beti, dantza munduan, bai, eta nik beti izaten deten bezala, dantza beti biziri daudela, osea, egunero basu berdina, azkenean ez egiten dituzun gauza, gaurre igual aterako zeizu gobeto biarre, baina beti bizire daude. Gaur mozele hola, beti hola, eta batutan hanka ezin dezu bestetan bezala altza goraino, ez da? Ba, eta aldaketa asko goten diela ikuskizun batetik bestea. Eta adibidez? Gero zango izu baita ere, gero batien dakau, abenduan batien dakau, gero amalauean, abenduak amalau bergarara goaz, eta gero bueltatuko abenduak 15ean Urnietara jungo berau. Beraz, bueno, bentsat 3 emanaldi txiki dazkago. 3 emanaldi lotuta dazkazu. Lotuta dauke, eta espero du datorren urteako emanaldi gehiago ateratzea. Bai. Ondo. Honekin ebai kalea jungo zate, atzerriraino jungo zate, hori... Bueno, a ver, beti hor gaude, a ver, lehenengo, herrian zezeten duen, a ver, gure entornoak zezeten duen. Batutan esatean, es difícil ser profeta en tu tierra, hori gertatzen da, baina beti da, nik izaten dizun bezala, gu kanpuen egon geha, kriston arrakazta egiten den ari geha, bai, ariurrik ikuskizunarekin, eta bueltatzen zea honeak eta, bueno, azkenian, bai, ondo, bai, baina beti gertatzen zaigun berdina, ez? Zuk esan desunen bezala, hori... ikusten, eta bestiak iten, eta beti, ez dakit, hemengo gauzak batzutan gelditen zaigula jokoa, como que, ez? Beti kanpotarrak obiagoa diagu baino, baina, bueno, espero dute hau arrakazta atxua izetia, gure ikuskizuna berdina, bai, aiurri kale ikuskizuna, bai, migratzaileak, eta hor gaude. Bai. Bueno, bi batzu joiek, txiki hori. Hone txiki. Nola iten dezu txiki? Txiki, nik beti esango izu dantzan. Antzetik aurrera, salto. Betu, hola nengo, betu, truko bat, haundiak inartzen bazu. Venga, bai, baina nire bi ematen niko lako gatxarro bertu. Egi erditin moztu. Bai. Hola jarri. Bai. Eta gero, hola jartezu. Eta ja zanpatu iten dezu. Ahí ba, beira. Eta ja zanpatu talakasunian, triki. Triki hori da. Triki, tra. Egi bak iztegi zetan egin bentatzen, ez triki mentzi dantzatzen, triki. Kusu izak, tita, itea hola. Bai. Bueno, ingoten adanik hau ere martxan jarria, goxatzen juteko, hauek hemen jarriko ditugu gero esan duen bezala txirlak, tomate saltxan, eta tomate saltxa beraztuko deu, tipulinakin, baratzuriakin, pipermin pixkat, eta gero botako jauna da, ardo zurila eta bukaeran tomatia, eta gero irikin goitugu. Gustatzen zain nahiko potolo gelditzia saltza. Zergatikan? Zergatikan txirla botatzen ditugunean, gio txirlak bere ura askatzeu, gatzakine kontu zibiliko geha. Eta gio leundu itea. Orduan, leuna iten badeu, eta txirla botatzen baitu oso leuna gelditza. Orduan, ningo deu potolantzea, gio txirlen urakin bere puntxuan gelditzeko. Primeran. Haure, murrizten nahi zaigu, ez da, lehortu jarre, murriztu bai, baina lehortu ez. Bueno, eta ikuskizun hauek moldatzeko garaian. Piskat adiago egon behar da azkenien umentzako iten zaudelako. Danak harrapatu behar dituzunean, ez dakit igual, o bakarrik umentzako itezunean, o bakarrik helduentzako igual. Bueno. Erresago... Azkenian, usten dut, dantza ikuskizun badaela, bai gaztientzako, eta bai umintzako, eta bai helduentzako. Baina bai,
niretako igual osea, importanteagoa dela, umia dia, usten dut guraz, helduen baino kritikoagoa dira. Arpeinan zeituan igertzeo zeituan. Mantentzen badia estenatokian kontentu daude. O bestela, azten dira, momentuan telefonoa azten dira. eskatzen, gero besti telefonoak, daite. esitxixak besti ez dakigu, orduan, hori mantentzen badegu, importantea. Gauza ondo egiten ari dela. Porque azkenean, bueno, igual, oso umia baldin badia, ez dute, horrek ikusten badute, gustokoa baldin badakatela, bai, adelante. Bestela malo. Bai, malo. Malo, azpertzen nahi bai hau miak. Hori da gure erronka, bere, iristen da numientzako. Gu askotan, nik gozo gintzako historik ditut, Obradoren, Bai. eta semiai da hilobei da, eramate jo daztatzeko. Claro. Hori zeituan, esate izue, Eta egia izango izen, bai ez ba? Oso mikatza, ofuertia, eta hori egezti Eta hor dago, eta broma gutxi. bestia igual kompromiso dakazula, zure familikoa, bueno, bai. Ondo da, ze goxua danak, bai, ze goxua. Hau miak zaz. Bai, emango izut, eta horretek igual hori da gure erronka hundiena, hori lortzen badegu, primeran. Aurrea. Bai. Vale. Edu, hemen lagunduko jazu, betu, hemen dakau azal horia. Indeu egozi, baino ez biguna, baino betu, nahiko biguna da, betu. Ingo deuna da, bertara bota, eta jungo zea txikitzen. Hola. Bai. Sardezkakin, pizkatola hartu, eta dena pizkanaka txikitzen, bale? Perfecto. Dio, zuringo botako jo, masatxu egiteko. Eta hemen bestalde jarriko etena da nik ja, kontzitxo batean, ikusiko zue, reboxatzeko oso erresa. Hemen inbiar deun bakarra da, botako deu irina, harto irina, baita ere botako deu hemen bikarbonatua eta sesamua. Vale? Bueno, eta estena tokian. Zein izaten da uneik politena? Hor bukatuta gola inberde zuen nian, edo hor zauden nian ja hasierako txitxare horiek aguantatzen. Txitxare horiek niko handikan ez naiz dantzaria, baina mantentzen dut kriston hor dakat hor bat beti nago, Bai, hori ikasi, azkenean txitxareko regoten dira, ez da? Bai, niretako beharrezkoa dira. Ez asko, baina beharrezkoa dira zerbait hor mantentzeko, ez? Hombre, politena izeten da, baina azkenean bukatzen dezunean da, jende txalotzen badizu eta gustora baldin badago, bueno, hori da azkenean zure... Bueno, baina niri gustatzen zaidan esan dezun bezala, hasierako azte, ez? Hasierako, nundik anazten dan, porque hau zerotik anazten da. Pa, nola azten dan historia, no? Baina ez ikuskizuna zerotik anazten da, ez dakazu, ez hemen zube berdina, ez dakazu, azken finan dakazu ingrediente batzuk, eta hortikan zerbait atera behar dezu. Eta hori da, nire, eta gero ikusten dezu emaitza, eta gero ja, azkenean agurra iten badezu, eta jendia txaletu maizu, te cuento, ya pasada. Eta prozesua hori dena azteko, nola izatea diez prozesua? Nundikan harrapatzen dezu, nundikan aztea? Aurrena, gaiak inasi izatea, gaia zan... Bai, ipuña kontatzia dantzaren bidez. Vale, gero, zeinek idazten ditu, ipuñ onak Euskal Herrian, horrekin kontaktun. Kasuntan, Juan Cruz Igarabiden kontaktun. Karo, ipuña kontatzeko, eta dantzariak nola gehan, musika behar dugu. Ordu musika batekin, zein hobia Josean Goikotxearekin. Karo, hori dena borobiltzeko behar dezugun azken finan koreografik eta konpainiak egiten ditu, ni botatzen ditu idea batzuk, eta bero, taldeko lana izeten dela, konpainiako lana izeten da. Baina gero, behar dezuna da, jantziak, imaginak, porque gero eta gehitzen juten da. Hemen igrendia dakazu, baina azkenengo momentu gauzak aldatzen dira pila bat. Etorten zea, bakarrikan behar ditu, baina kero, zergatikan ez du jartzen, imagin bat, zergatikan ez du sartzen maskarak, karo, derrepente dana gehitzen ari dea. Eta danoi uste jozue bere ideiak ematea, o batzuan, txe, bale, nahiko ideia bat. Denak entzuten ditut, porque azken finan denak importantia dea. Da gero, aukeratzen dugu, pentsatzen dut, obienak, ero behintzate momentu hortan onenak direnak. Baina bai, niretako prozeso hori, sortzeko prozesoa eta zerotik anaztea eta gero derrepente maitza bat eukitia, niretako zoragarria. Hortzaudete, lan talde hortan jazaudete sartuta hiru hola, o zuk eman berdezu azkenengo ikutua? Gor gaudeia sartuta, daramagu elkarrekin urte asko, beraz, talde elkarrekin ezagutzen gehala, eta bakoitza badaki nundik handi joan, da... Baina bai, erronka polita da, eta ni nahiten da dantzariak kontentu egotia. Azkenean, denak gai guztiak ez dira denentzako berdina, bai, porque hartzen dezu, joan zan lehengun izen migratzailea, migrazioaren bidez dantzak egin egitun, da kontatuko ditutu dantzaren bidez, beraz, gaiak denak desberdina dira, beraz.
Bueno, batzuk gustokoak dituzu, beste batzuk ez, baina, bueno, azkenean, dantzari bat, Dana moldatu lotu behar behar duzu, da. eta denak egin behar ditugu. Ona. Ez dakit ondo, ez dakit. Oso ondo. Gorputxarra hartzen nahi da. Beitu hemen bai, Tomase saltzantzako oinarria indeu. Behin, oinarria indak haunean, guain pregetutako tomatia botako jo. Eta hau listoak hau, eta esan dizutenen, pixka potolo, antzea, batez, pixka potolo, lasai, gio txirlak bertan irikitzen dianean, ingo gana da, bigun juz, txirlak ura askatzen dute, ura gatzakin, horregatik ez di ure gatzin dutako, bale? Ura gatzakin soltatzeu, eta horrek emango jo bere ikutua. Bueno, eta hemen txe, itzein da itzein, edu, eta bagoaz aurraka tomate saltxa martxan, beitu, esti saltxare bai martxan, gio ingo deuna da ulo ditu, artoirin pixkatekin, eta bitartean ingo deuna da, beste reporte bat ikustea. Vale, primeran. Zehazki gazteizeagoaz, Ikea jatetxean, eta hemen hasinan nasketakin hasi gea, behilek bai ikusiko zuzen nasketa bitxi ingo iguen. Eguerdion guztioi, ongi etorri Gasteizera, ni Zurine Berganto naiz, eta gaur Ikea jatetxea erakutsiko dizuet. Ikea jatetxea oin dela 50 urte sortu zen, eta Gasteizko templo gastronomiko bat izan da betidanik. Oin dela 5 urte itxi zen, eta oin dela urte bete Oskarre nagusia erabaki zuen zu horiek ezin zirela geldirik egon eta berriro piztu nahi izan zuen. Gasteizko erdialdean kokatuta dago, daukagula epaitegia justo horrean, eta daukagu udaletxea 5 minututara eta alde zaharra baita, beraz oso ulit dago denentzat. Jatetxea espazio desberdin dauzka, ikusi dezakegun hemen gaude espazio prinzipalan, daukagu beste jantoki bat behiko soleiruan, eta baita kontatzen dugu 2 jantoki pribatuekin, eta gela bat basoa ditzen duguna, da eventuak egiteko edo enpresen bazkariak eta egiteko. Gure ikonoa dira karramarroak, hemen dauzkagunak, eta mariskalek sortu zituen oin dela urte asko, eta azkenien asko eta pentsatuak erabaki genuen berriro gelditzea, eta horrekin egin genuen gure filosofiako esaldia, dera karramarro. Eta karramarro da hitz joku bat, karram, arro gaudelako hemen lan egitea. Ikea hitzak esan nahi du baita mendi baten tontorra, eta hori da lortu nahi duguna, tontorreraino igo. Jatetxea ezagututa gero, goazen sukaldera postre bat egitera. Iago sukaldean gaude eta ontsa kosmopolita bat egingo dugu. Hau da gure menu luzeko azken fasea. Eta egiten duguna da kosmopolitan koktel modukoa. Egiten dugu karamelo txiki duen. Ospina botatzen diogu azukreari karamelo bat egiteko eta gero txakolina botatzen diogu, kolorean moteko. Hemen lan egiten dugu 2 menuekin, motza eta luzea eta kartarekin. Menu motza egiten duguna da aperitibo batekin, 2 hasierako menu platerrak, haragia, arraina eta postre bat. Eta luzean bai direla 3 aperitibo, 3 hasierako platerrak, haragia, arraina eta 2 postre. Eta hau da gure azkeneko postrea. Eta egiten duguna baita da denboraleki produktuekin platerrak egitea. Eta horiek antzazkanpo egongo ziren. Gehien ateratzen den platerra karramarroa da, azkenien da gure omenalia bertako karramarroei. Eta egiten duguna da porruzalda bat, eta gero txangurroarekin bukatzen duguna. Eta hori dako aperitiboan menu luzean eta menu motzan, eta baita kartan ere. Badakogu gure txakolina karameloakin prestatua, daukagu beste osagaia prestatuta baita, eta prest gaude kosmopolita egiteko. Hemen egiten dugun sukaldea bertako produktuak erabiltzen ditugu, eta horrezegatik erabiltzen dugu Getariako txakolina, eta baita bertako produktorekin lan egiten dugu. Badaukagu prestatuta gure kosmopolita, eta frogatu nahi badezute etorri behar zarete Ikea jatetxera, Gasteizera. Ondo izan!
Hau pasurine eta gora komtel hori, txakoli eta guzti, ze itxura, Itxula polita. Helodituakin, ai ama, horre emango nion guantxe, hola... Bai, emango dio. Eta goiarakin, horra, ze gauza goxioa, goiti bera inbiarkoa, ez da? Guri adibez, alginen beti izateu, kopa bat atetzeu, kopa eba ditzea, izeko neba. Eta beti, jendia goitik anaztezan jaten, eta zateu, goian gauza badaka, erdian beste bat, azpin besteak, goiti beraino sartu goiara, eta dena gastatu, hori hortako aproposa. Vale. Bueno, hemen, gurian jarraitu behar dugu. Beitu, tomate saltxak, ze itxura dakan, ezin hobia. Hemen olioa jarri dugu. Goxatzen, berotzen, pregitzeko azaloria. Eta hau nahi botako jot, hartu irin pixkat loditzeko. Gio txirlak bertara bota, eta egin behar ditugu bolatxuak. Bolatxuak. Hemen dazkau arrautzan zuringua. Bota bertara. Hemen bota. Bai, bota. Hola, bolta batzuk eman. Eta gero hau nabazu eskukinin, edo nabazu goiaraka bat hartu eta trak, hemen txeutzi. Vale? Vale, bueno, probatuko de lehenengo koiararekin. Amamak itezun eskuz, Amamak eskus itezun, Igual eskusin behar dezu, Omenaldi txiki bat iteko, igual eskusingo dut, igual. Gu amama deitzen dio, beitu, sumaiko amonai amama. Bai. Eta txatxa. Eta zauztarrai, amona eta aitona. Horun amama esaten duenean bakigu sumai erradala. Ni bergarako amamak eta itita dira, bai, amamak eta bai. Eta bestiaek nola deitzen dio, Umeak baldazkazu semiak. Alaba badakat. Alaba bat. Bai. Eta bestiai, bilaia amama taitata, aitxatxa? Amama. Amama, danei amama. Bai. Gola desberdintzitu, baki amama eta bestiai amona. Bueno, hemen txe, esan dakua, jarriko geha martxan, horrei hartu irin pixka gotako jot, eta hor bolatxuak egiten jungo zea. Bueno, igual eskuak inengo dut, Bai? Bai. Ez pasa iso importa. Ezin oso ondiak, Hola, bolatxuakin, bolatxo txiki batzuk, pregitu eta gio bertan sartzeko. Hau ondia izango da, igual. Hartu irin pixka gotako jo, hau pixka gota behar da, Zatik asko botatzen badeu, hola, masakotiak elitzea. Eta gainera, inbiar du ondo irekin, loditzeko, eta gero ikusten du, gehiago bihar duen edo ez. Zuk esan dezun bezala, igual... Vale, lasai, hemen dago pixkat horre... Pixkat, xamurregia dago. Betuki honea botatzen duenean, ja irin pixkatekin laguntzen jo. Eta, ja, horrela xe da. Oso ondo da. Ingo da. Xamurra, bakizu, dantzan bezala, saio dana polito gelditzea, ez da? Bai, ez ba. Hemen xamurro. Bueno, hemen txai gabeitu hau nola, hau ja, loitu zaigu pixkat, nahi genuna da zan esotia oso likido txia, eta hau dago, ezin hobe horrela ze saltzau. Bueno, kontatu ja, zenbat urte dantzari ja? Zenbat urte? Goatzea altzat dantzari etxinaneko sasoiak? Oso gazte hasi nintzen dantzaiten. Bai, Bergaran hasi nintzen. Lehenengo ni txapelketa mundutik anen dator. Bergaran, han prestatzen ginen txapelketetan dantzatzeko. Nire lehenengo txapelketea 7 urtekin nindun. 7 urte txokin? Bai, bikoteko dantza egin genitun, da gogoratzen dut, Eibarrera joan ginala dantza itera, eta elkartu ginala Euskal Herriko zenbat, porque lehen sale pila zeuden txapelketetan nabiltzen ziela. Eta, bueno, oso ume txikiak ginen, ez genekin zertan gindoa zela, da joan ginen, dantzatu genuen, ez genuen ezer lortu, baina, bueno, esperientzia polita ba. Eta hortik hasi nintzen txapelketetan, eta ibiline txapelketetan, 7 urtekin usten dut azkenengo txapelketa 32 urtekin nindula. Ope, eta zein izan zian? Eta Euskal Herriko txoko guztik horri bilinda. Eta, adibidez, ze txapelketatan ibiltze zinan gehiena? Beti, Euskal Herritako herri askotan egoten zian txapelketan. Baina bertako dantza tradizionalak edo beti txapelketa zeuden, bai fandango tarinadiko txapelketa eta bai aurrezkuko txapelketak. Eta orduan, nire juten nintzen, segun ze. Eta gero, nire asmoa zan Euskadiko txapelketan parte hartzia. Eta seguren hasi nintzen txikitategan bikoteko dantzetan, eta azkenean lortu nun 3 urtetan jarraian txapeldu nizetia. Eta urte horietan izen nintzen baita ere Euskadiko txapelduna, baina aurrezku mailan. Beraz, 3 urtetan jarraian bietan, eta esan nun, hasta aquí llegamos las aguas. Ya está, urrengo gunean esan nun, bueno, ya está, txapelketa guzti bukatu ditut. Bai, eta etzen nun gehi, ez dezuin ordutikan txampelketa gehiago? Ez, esan nun, ya está, hor goian bukatu dut, eta esan ere asmoa gehiago lortzia, baizik, eta gainera, bueno. Txapelketana ez da gaina gauza, a ber, polita da, irabazten da nian. Bai, ni bukatu nun pixkataz oso goraino bukatu nun. Gogorra da, eta batutan ustezu ondo indezula, eta ez dizua inondo puntuatzen, gero ez dizunean inondo iten derretira, ez ditezu. Faktore asko daude. Faktore asko daude, guantxe esan dezu. Eta esan nun, bueno, zingo den nire bizitzarekin, porque nire gustatzen zen pila badantza egitea, txapelketa bukatu ditut, eta, bueno, posibilitatera zen,
bueno, Eusko Jaurlaritzak ematen zuen dirulakuntza txiki bat, Bai. nuevos coreógrafos vascos deitzen zela, eta esan genuen, zergatikan, bueno, ni dantza munduatik atorrela, zergatikan ez dute koreografetxo bat aurkezten. Eta hor aurkeztu nun, aukeran izeneko koreografia. Vale. Eta beraz, ba, bueno, arrakasta aukizun, da, bueno, hortikan poliki-polikin sortu nun konpainia, aukeran dantzan konpainia. Osa, zu sortu zen bakarrikan nahi... Ez, emaztearekin nirerekin. Vale. Eta, bueno, oindala, 87an esan genuen, bueno, zergaitik honi buelta bat ematen diogun, da zerbait olako, baina ez genuen pentsatzen hain besturtetik ibiliko ginala. Alde batetik bestea. Ke ba, pentsatzen. Eta hori izan da zure hogi bidia, oen arte, beti dantzako... Bai, dantza munduan beti danik. Eta oain azkenengo... Eta la erresa, Lortzia hori lortu desuna. Eta oain irakaslenago, bai, egape dantza taldean urnitan ematen ditut klaseak umientzako, hor etorkizuna hor dagoelako, gure arrobia hor dagoelako mantentzen dugun. Eta hor irakasle bezala, dantza irakasle bezala, eta gero konpainarekin zuzendari, eta, bueno, hor laguntzen da gauzak egiten. Gelditu gabe alegina, gelditu gabe. Bai. Bagoa, zen bentxirrik itxarraka, Txirlak irigitzen dianian. Eta beste bolatxoiek sartzen ditugunean hemen estizaltxan, hemen ia gure lanak inda azkau, Bai, baina... Hemen, txura, tomate, salsa, berezionek. Hau, behintzat izorratu zait, pila. Baina, bueno. Lasai, goxua ongok eta... Bueno, hoiekin igual horrekin... Honekin platera lortu dugu. Behintzat hori zan, gure asmo hori zan, ez behintzat. Zu lasai, bota horrea... Nazu esku garbitu. Vale, esku garbitu. Bai. Bestera ja, behin ja sigintzen hastean hori da, txorkatia okertu eta biltzia bezala dantzan, Gazu, gero ridikuleiteko ez behintzat. Ondo. Zenbat jende zaudete elkartian hor aurrea eta atzea da... Zenbat dantzari daude bertan? Oain, dantzari sortzi geha, eta gero, ba, bueno, da arrobia hor mantentzen jende gaztia sartzen, bueno, ba, iristen dian nina edeten nivelera, baina eta gero atzetikan esan dizun bezala, ba, bueno, ba, beti egoten gara, Aitor egoten da guzkin, Aitor Narbaiza lanian, Eli egoten da, Eli Alberdi gukin lanian, jende gehiago egoten da, beraz, azkenian ikuskizun batera guten gara 12-13 pertsona, 14 pertsona ibiltzen gara. Bidaietan, segun murriztuta baldin badaude bidaiak, azkenian dirua baldin badaude nintzako denak. Baina murriztu inbiarra, eta azkenian inbiardezula, ba, bueno, egokitu, bai. Bueno, eta zuek beti biltzezate ikuskizun bat baino gehiokin eskuartian. Bai. Amama kaleratuko zuen, baina zerrekin ibilizatea zen aldira. Ba, azken alde honetan da oso arrakastatxo izen dela Aiurri izenekoa, kale ikuskizuna dela, eta migratzaileak. Daramagu bi ikuskizun oain berriengo deguna da, eta ber, arrakasta baldin badaka, torren urtean, irukin ibiliko gea. Eta nundi noa ibiliko zate ikuskizun horiekin? Gustatuko lehitzadake, Euskal Herri guztien egitea, hori, bueno, gure eskuetan dago baita ere, baina programadoren eskuetan baita ere, programatzen gaituzten, eta, bueno, nire berriz ere gustatuko lehitzadake bidaiatzia, eta erakustia gure kultura munduan ziar, ez? Eta zertaz dijo, dana gure kulturakin harremana daka, Ez da beharrezkoa. Mirgatzaileekin eukiko, ez da, pentsatzen? Bueno, bai, horregatik, Argentindana oso arrakazta dut izan zen migratzailea, porque, bueno, azkenian migrazio asko dago, eta, bueno, bai. Baina, prinsipioz, nik esaten detena, eta bere garaian, euskal kultura eta euskal dantzak munduan ziar egokia dia ikusteko, beraz, bueno... Ditizuen lekutikan, area jungo zeatea. Bai, ni pentsatzen dut, baina, bueno, hori lortu behar dugu, eta hori lortzen badeu, areaka jungo geha. Bueno, Edu, hementxe, zuak itxale ditut. Vale. Beitu ja, txirlak. Askotan jendia gotea hemen, vuelta eta igual txirla bat ez talako iriki horren manda eman. Hobeto da bat ola gelditzia eta gero lagundu, adibes, ola hartu tene hori eta pixka lagundu irikitzen, zatikan irikita baldin bado, ja hilda. Eta askotan, azkenengo hori irikitzako beste danak lehortzen ibiltze geha. Vale. Horunik, gehiago gustatzen zait, pare bat, eskukin iriki berradia, eskukin iriki. Geo, adibili, itxi-itxita balin bada, da ez dala hili eta hori ez. Baina hori, lehenu, bota baino lehenu ibili bergea. Vale. Beitu hemen inditugun bolatxuak 6 txura dakaen, Jarriko jo, beitu, estizaltxa, beitu ze gauza. Ai, ama, eharra itxura dakana. Estizaltxa, oetxo bat ingo diogu horrela. Vale. Eta bertan jarriko ditugu 3 bolatxuak. Ez ditu nahi izan gainitikan zikinduzu, hain polita daude. Hain ondo indituzu. Ezea. Eitu ze polita. Hoi alde baten. Eta beste alden txirlak. Vale, horrela xe. Erra platera gaurko. Bai ez ba.
Txirlak, guztatzen zaizkin naturalia, baino, gauza desberdinak egin behar dira, eta tomatian gauza erra da, Bai. Beitu horrela nahiko. Botako joguna dare bai saltxa pixkat. Ikusi zu saltxan, testura, bikaina gatu zaigula, Bai. Bere puntxuan. Vale, hoi alde batetik, hoi bestetik, eta arginano batek zagoen zuen berde pixka faltaula horrek, ez da? Edu? Bai, ez da, hori beharrezkoa da. Bueno, amama ikusteko, nun erosi berde usarrerak, lehen esan deu, baino... Bueno, bai, horre interneten bidez, zaiak sartu, zaieste amama ikuskizuna, aukeran dantzan konpainiakoa, abenduak batian, Donostien gaudela, Vitoria Eugenia Antzokian. Antzokilare bai, leku bai, polita kriston gogua dakatareak juteko, da gero 14ean baita ere herrira juteko, Bergarara juteko 14ean abenduan 14, eta 15ean gure konpainia Urnitakoa da, beraz Urnitan egiten badegu, oso ondo, ia familian dantzatuko dugu. Eskerrik asko lako gauzak egiteagatikan, zue mi esker horregoteagatikan, eta hemen dakazue, gaurko azalore bolatxuak eta txirlak tomate saltzan. Mi esker etortzeagatik. Eskerrik asko. Eta guain ingoitugu gainuntzeko jaten jarraitzeko, gutxi izango eta. Bihar arte. Bihar arte. Agur.